Bueno, gaurko egunean eta gainez gauden gune honetan orduaren zita, gaurko banketxen zentroa hemen dagoenez, guk gaur aldarrikapen nagusi bat dugu, banko publikoaren aldarrikapena. Kontuaren gita, azkeneko krisialdia hasian azkioztik Estaduak bere bitartekari guztiekin banko Espainiko finanziazio sistema sartu duen irupile ikusi dut, ere 8 milioi euro sartu ditu ikusita, ikusirik gainez hainbat kutxekin saneatu ondorenean nola eta marreko kita bat eginda, nola privatizatzen den ikusita, kontuaren da baita ere, kontuaren botinek edo beste erozeinek, nunbaitet dirua jartzen duen, bere presentzia jartzen du, baina hemengo estaduak ez, dirua jartzen du, baina inungo kondizionante gainez kapital pribatuari saltzen dio gero banketxe hori saneatu ondorenean. Beraz, horren denuntzia egin du eta akto simbolikoa bezala jarri, hemen avenida eginbide askatasun eginbidea avenida honetan, banko publikoaren avenida izetatu, hori izan gure nahia, ez da egiten gure aldi gutxiko dugu, baina horrelako gaiak. Ze arrazoi dagoen, ontarako, arrazoi bat. Diru publikoak gizarte gintzarako behar dut eta ezin daizke, inondikan ere, entide finanzio pribatuen mozkinak mejoratu. Gaur egun ikusten ari gira, bitartean, bankoetxetako zuzendaritzak eta gainontzeko sozio jendeak, ikergarrizko irutzat beren artean banatzen ari dira. Hori ezinezkoa da. Diru hori erabili beharra dago nahi ez banko publikoaren bitartez, gizarte gintzako, enpresa txikietzako, autonomentzako eta hainbat herritarren beharrean dauden gizarte gintzareko eta ez entidade finanziero pribatuen benefizioa.